azkeneko astetan saldu arazi nahi digute, nolabait krisi ekonomikoa gainditzen ari garela eta datu makroekonomikoak positibora doatzela. Guk uste dugu benetan berriro ere herritarrei iruzur egiten ari zaiela eta benetan berriro ere gezurretan ari direla. Eta horren adibide ere baita ere mailaren gainean jarri daitezke datu askoz ere errealago batzuk, eta da, instituzen ere, hilero-hilero langabezi tasak edo renta garantia de ingresos eskatzen duten herritarrak eros eta gehiago direla. Eta gure ustez, zoritxarrez hori normala da, bestelako eredu sozial eta ekonomiko baten aldeko benetako aposturik egiten ez delako. Zentzu horretan, EH Bilduk esan nahi duena da, badagoela beste alternatiba bat, badagoela beste eredu bat, eta hori hain zuzen ere, azpitik eraiki behar den eredua dela, eta hain zuzen ere, tokiko garapena guretzat funtsezko adibidea izan daitekela bestelako eredu sozial eta ekonomiko bat martxan jartzeko. Gaurko egunean hain zuzen ere, hori da hemen nolabait aztertzen eta ikasten ari garena, hain zuzen ere Euskal Herriko hainbat eta hainbat eskualdetan jadanik eztabaida horiek irekita daudelako eta tokiko garapenari buruzko esperientzia batzuk martxan jarri direlako, eta bertan ikasten ari gera hain zuzen ere posible dela beste eredu bat, posible dela beste garapen bat, posible dela ingurumena kontutan hartuz, nekazaria kontutan hartuz, kooperatibak, enpresari txikiak eta langileak kontutan hartuz, guztien artean hausnarketa komunak egitea eta denen artean erabakitzea eskualdez eskualde zen motatako erabaki, zen motatako garapen soziala eta ekonomikoa eraiki nahi den. Funtsian erabakiak ez direlako eta etorkizuna ez delako ez Bruselasetik eta ez Madridetik etorriko, Euskal Herritik Euskal Herrira egin behar dugu, herrialdetik herrialdera eta kasu honetan eskualdetik eskualdera, eta horren aldeko apostu egiten du EH Bilduk eta horretan ari gara ikasten, konpromiso bat hartzeko eta konpromiso hori da hain zuzen ere Euskal Herri osora hedatzea gaur hemen ikasten ari garena.